egin ezer ez da delitu. Oriol Junkeras hasi da deklaratzen hemen gorenean, ordu betez aritu da, eta jiren alitateko presidente kargu gabetuak esaldi hori behin baino gehiagotan errepikatu du bere errugabetasuna justifikatzeko. Ordu betez aritu da, pasioz, eta Andreu bandeneinde bere abokatuaren galderei bakarrik erantzun die. Erabaki du akusazioei ez erantzutea, pentsatzen baitu epaiketa honek izaera guztiz politikoa duela eta horren bestez fiskaltzaren argumentarioa guztiz behartutakoa dela. Fiskaltzak atzo nagarmendu zuenez, Espainiako konstituzioan ez dago autodeterminazio eskubidearen tokirik. tokirik. Junkerase, kordea, autodeterminazio eskubidea defendatu du. Haren esanetan, herritarren aldarrikapenei irtenbide politiko bat emateko ba, nazioarteko hitzarmenetan jasota dagoen printzipio demokratiko bat da. Eta esan du ba, egon kortutako demokrazia, demokrazia askotan, askotan erabili den ba, mekanismo bat dela. Kasuak eh, aipatu ditu, adibidez Suediak Norbegiarekin, Kanadak Kebekekin, edo erresuma batuak Eskoziarekin duela urte gutxi. Aipatu du gainera, beti egon dela elkarrizketaren bidea ibiltzeko prest, baina askotan, beti, ba, parean negoziazio edo balizko elkarrizketa horietan ba, aulki huts batekin e, topo egin izan dutela, ez? Horatu du gainera, ba, 2000 eta marrean, Kataluniako parlamentuan, independentistak amar besterik ez zirela, e, Eskerra Republikanakoak, RZkoak, eta aldiz orain irurogei tamar direla. Haren ustez, inflexio puntu bat izan zen, Espainiako hau konstituzionalak, Peperen eskariz, 2008an Kataluniako estatutua ba, e, murriztu zuenean, edukiz ustu zuenean. Estatutu hori 2006an onartu zuen Kataluniako parlamentuak berak. Junkerase gaztelaneaz erantzun die galderei, haren esanetan ba, modu horretan Espainiar guztiei zuzentzeko aukera baitu. Kontuan hartu behar ere, gorenak ez duela aldi bereko e, itzulpen zerbitzua eskaini, ondo zondokoa baizik. Horrek beraz, prozesu guztia edo deklarazio guztia desente ba, motelduko, motelduko du, motel zuen. Manuel Martxena, epaimai burua mintzatu da Junkeras hitz egiten hasi aurretik eta azkeneko bi egunetan ba, bai defentsek eta baita akusatzaiek ere planteatutako aurretiazko kontu ez mintzatu da eta esan du defentsek planteatutako ba hori e, oinarrizko eskubideen urraketari buruz ba horri buruz e, epaia kaleratzerakoan mintzatuko dela Junkeraz e, orain da deklaratzen jarraitzekoa eta ikusteke dago arratsaldean ere berak jarraituko duen edo beste akusaturen bat hasiko den deklaratzen